Gipuzkoara gatoz gaur, Elgoibarrera, Euskal Herriko makina erramintaren hiriburura. Gaur, industria alde batera utziko dugu ordea, bertako gailurrak eta bitxikeriak ezagutzera gatoz eta. Egun gogorra izango da gaurkoa, Elgoibarko itzulia amaitzea izango dugu helburu. Karakate, Azkarate, Kalamua, 38 kilometro luze dauzkagu aurretik. Az dadila ba, gailurra martxan. Egunon. Ondo lo egin da edo? Gutxi igual, Gutxi, gu bezala ordu nire. Gutxi baina ondo. Cuadrilla derra, Iñigo... Zuek profesionala ezarete, iaia, Bestelako, hau bai. Bestelako ez. Ze, soka motxean lotuta jumarko duzu. Bestela igual korrik aldengo izu Iñigo. Gure martxan, Gure martxan, Gaur martxa itera. Gaur lasai hartu, Mundu mailan, goi-goian dabiltzan mendi korrikalariekin egingo dugu gaurko martxa, honenekin. Eta noski, bertako mendizaleek ere lagunduko digute gure helburua lortzen. Aia, emakumezko hauek, nongo azarete zuek? Gu Elgoibarkoa gera danak, gera talde bat edade desberdinetakoak mendian zehar ibiltzen geranak. Gurekin etorriko zarete orduan? Bai. Istorio politak ezagutuko ditugu, eta iratik bestelako kirol batzuk probatzeko aukera izango du. Dantzan ikusiko dugu, eta bihurrikeriaren bat edo beste ere egingo du. Zu, zeu? Erronka moduan? Erronka moduan, bai. Aspaldi ez dotin alako martxa luzeik eta ikustean edo eta ber, korputzak noraino ematen dian. Lasai juten baldin badera, ondo jongo naiz. Bai, zekuk hori istorioak entzun eta ibili bai, martxa egite gustatzen zaigu, baina... Kontu kontari baita ere, ezta? Bai. Gaixotasun gogor bat pasa eta gero, gotzonentzat martxa amaitzea erronka handia da. Ikusiko dugu, 38 kilometroak egitea lortzen duen. Gukala ere, lagunduko diogu ezustekoren bat eman da. Bueno, zer, ja zu urduri zaude edo, Ni urduri zeba? Zei, martxa egiteko eta? Martxari, nik martxa ingo dut, baina bestaldera. Gaur ere ez Ni enoa zuekin, ez, Andoni. Hau zuretzako, hau zure taldea da. Eitu? Nik dauzkat nire planak. Honek bakizu, estrem eta egin zuen Iñigo. Nik uste dut orduan nian nekatu zara eta orain, niri pasatzen dit orain. Nahikoa martxa, Andoni, nik egin ditudan kilometroak orain zuke egin behar dituztuta. Bueno. Erronka polita du Andonik. Elgoibarko itzulia amaitzea da helburua. Zenbat eta 38 kilometro. Ibilbide zirkularra egingo du Elgoibarren hasita. Karakate eta Irukurutzeta mendiak igo eta gero, 13. kilometroan lehenengo atsedena hartuko du. Altzolara jaitsi eta 28. kilometroan beste hornidura postu bat egongo da. Gero Kalamua mendia pasako du. Guztira 2004 metroko desnibel positiboa igoko du. Ni berriz Elgoibar aldean geldituko naiz. Arroia jaitsiera egingo dut Saturio errekan. Herria ezagutuko dut eta bigarren hornidura postura joango naiz han Andonirekin elkartzeko. Bidean, lekuren batean bisitengo dizuet, eta gero helmugan ere espero dut iristea. Nola, ez da? Gu bera espero dugu iristea. Bueno, helmugan badakizu guri martxalari bize gustatzen zaigun, ezta? Garagardotxo bat eskatuta baldin badukazu freskoa, Nik uste gustora hartuko dugula, Zuena duzuena, helmugan izango duzu ezain. Zu. Ni bani joa, hau astera doa. Bai. Bueno, ekipo ondo pasa, Venga. Animo. Joder, guazen. Ekin diogu gailurra martxani, hau jende mordoa. Harrituta nago zeharo, erritmo honean atera gara. Gotzon eroso joatea eta bere erronka lortzea, horixe helburu nagusia. Bueno, Gotzon, esan didazu zuk erronka moduan hartu duzula hau? Zergatik esan didazu hori, erronka moduan? Nilen asko ibiltzen nintzen mendixan. Azkan handixan gitxitxua honengoan, kirolari beti heldu diot. Eta erronka moduan hartu dezatik, oin ala 3 urte, minbizi bat eukinoan, 2008an. Gotzon Harri eta Elgoibartarrak 59 urte ditu. Orain dela 3 urte komunera joan eta odola bota zuela konturatu zen. 3 zentimetroko polipo bat aurkitu zioten. Diagnostikoa koloneko minbizia. Zorionez, tumorea lokalizatua zegoen. Kirolaria izateak asko lagundu zion kimioari aurre egiterakoan. Jakin zenuenetik minbizia hor zegoela eta nola eraman zuen zure buruak hori? Lehenengo pentsatzen duzuna da, zenbateainoko kaltia indik minbizizan. Eta segun zenbateainoko kaltia indizun, badakizu noraino joitxiko zean, noraino ez. Psikologikoki izan zen, salto handi bat,
jakina banean nire kantzerra lokalizauta zaba. Mezu hori iristen denean lasaitasun Eta konturik ero hartzen da. beraiek transmititu ziaten moduan zer neukan eta zer ingo ziaten, eta hortik aurrera asko lasaitzen zera. Gero, ondorengo prozesu guztiak, kimio prozesu guztiak eta bar, aurrera ondo eramateko, fizikoki eta psikologikoki, desde luego, kirola itxia ondo etorri izaten. Zatik, ez zaitzu sentiarazten gaixo kirola itxia. Kirola itxeko eta gauzatzea... Eta orduan, laguntzen du erozer gauzateako. Kirolak niri asko lagundu zian. Azken finean, kimioak dakartzan efektu horiek izkutatzeko edo hobeto eramateko kirola oso onuragarri dalako. Eta orduan, efektu handi zian. Beti izan naiz mendizalia, gertatzen da, kimioekin basauan efektu sekundari bat. Zala, hankazpixak eta eskuak eta gelditzen dira zizkoin da. Eta orduan, ibiltzeko nahiko problema ditxuan. Orduan, kinion bizikletan ibiltzea egizien bat. Ibiltzen nintzen, baina oso neurritxuta. Eta familia aldetik eta, ze babes izan zenuen edo ze laguntza? Ondixea, bai bikotian aldetik eta bai familien aldetik. Eta lagunen aldetik. Gaina harreman handikoa bera, nahi harrebak. Ez daukau noizia hemen ikusten da, ez harreman handikoa bera. Oain ja guztiz gaindituta dukazu? Bai, minbizian esaten dute dela, 1-3-5 años. 1-3-5. Bai, lehen urtea pasatzen zunean, hiru pasatzen dituzunean, ja biharren salto baten da. Eta 5 pasatzen dituzunean besteak. Oantxe betan pasatu dut ITV-a. Bai. Oso ondo eman dit, osea, que bueno. Aurrera, Bai. Oso ondo ba. Gaur martxa hona aukeratu duzu bukatzeko, lasai. Lasai juten bada. Dagoeneko argitu du, eta Saturio errekarako bidea hartu dut. Leku polita benetan, oiana dirudi. Lagun batekin geldituta nago arroia jaitsiera egiteko. Ez dut inoiz horrelakorik egin eta. Alex. Kaixo, zela. Haupi, ze. Ondo bidea? Ondo, bueno, bizka sastrak artean, sasi artean, eta ez da jende asko pasatzen hemendikan. Ez hemen jende oso gutxi. Nora etorri gara, Saturixo? Hori da, Saturio erreka edo arroia jaitsiko gara, ondo da, polita da, desberdina, ez da Guaran edo Pirineotan dakituko dugun arroi modukoa, baina bueno. Kolekzionatzeko, ez da? Hori da, eta guen pasatzea divertigarri bat egitzeko, ondo. 20 urterekin hasi zen Alex Ule arroiak jaisten. Duela 9 urte bere afizioa ofizio bihurtu zuen, eta inguru abentura enpresa sortu zuen beste 4 lagunekin. Batez ere Euskal Herrian egiten dute lan. Zubi saltoa, espeleologia eta beste hainbat jarduera eskaintzen dituzte. Eta zemuz funtzionatzen du, jendeak eskatu egiten dituelako jarduerak? Gero eta gehiago. Gero eta gehiago, ez da? Naturako jardurak badiduri goruntza doazela eta... Eta jendea behar du horrelako sensazioak. Nola bermatzen duzu azkenan segurtasuna horrelako jardueretan? Dekozu patroi batzuk lehendik ikasita nola lantzen dira horrelako jarduerak, eta gero normalean jarduera bat egin baino lehendik ikusten da nola dagoen, ze anklaje motak edo ze teknikak erabili behar dira zailtasun bakoitzak bermatzeko. Guk azkenean gara arriskua gestionatzen dugun teknikari. Eta gestionatu eroso batean, divertigarri batean, baina beti segurtasun aldean kontrol guztia aukitzea, edo alden guztia. Bai, gure esku dagoen guztia bintzat. Imaginatzen dut naturan beti daudela, sustekoak, arroka bat mugitu alda, gukela baindu algara eta josak gara. Jendea batzutan pentsatzen du gidari batekin joaterakoan doa burbuja batean, eta ez dagoela inolako arriskurik. Baina arriskuak daude. Bueno, ni ja fio naiz, esan diazun guzti honekin, Alex. Bueno, baskertzen da, jetzen bazara. Horretarako. Orduan, igual horrela naiz jungo. Horrela zintzara joan. Venga, bai, atera. Ikusi, hemen ekarri dizut. Bagoaz aurrera, poliki-poliki. Elgoibartarrentzat martxa hau mitikoa da, eta ez da gutxiagorako. Orain dela, 90 urte antolatu zuten lehenengo itzulia EUP menditaldekoek. Diktadura garaian, EUP izen hori euskaldun egia zen, eta frankismoari izkin egiteko izena aldatu egin behar izan zioten. Morkaiko aukeratu zuten, orduko agintariek onartu eta mendira joaten jarraitu alizateko. Ziur nago, Gotzonek bukatuko duela, baina bada ezpada, Iratik eta biok lagundu egingo diogu. Bueno, Alex, horrela bai, ezta? Listo, bai. Nila prest. Perfecto. Venga, aguaz horrela, ¿verdad? Barkatu. Telefono entzun dut, segundu bat, Andoni! Irati? Haupa! Bai, begira, laguntza eskatu behar dizut. Oraintxe egon naiz hemen lagun batekin, da nik usut animoa behar duela.
eta gauza bat buruatu zait. Bale, Andoni, nire kontu. Bai, prestatuko dut. Zer. Konforme. Bale. Bueno, nik utzi behar zaitut, ja pres nago, arroia jeitxera egin behar dut eta martxa egin behar dut, bale? Bai. Gero arte. Agur. Bueno, ontxe bai. Listo. Eskalan eta badaukat esperientzia, ez dakit horrek lagunduko didan. Ezkenean, zu rapelatzen badakizu? Rapelatzen badaki. Hori ja, pausu handi bat egin dugu. Bale. Rapela kontrolauta, zer gehiago topatu dezakegu? Bueno, barain, sartuko gara uretan, ibiltzen. Ez bizkat oreka, kontu zibilin zapaltzen eskuak beti, pizkatxo bat, en posizion datak edo lan. Bizkat prest, ez da? Hori, prest, bajausten bagana edo ebatzeko. Orduan, hemen arriskuak ez dira oso ondiak. Bueno, ale, nik uste dut ja prest gaudela orduan, ez da? Barrura, venga, guazen. Kontu zibili hortik. Bueno, jantzen ari gara ja lehenengo rapelera. Juhu! Honek irristatzen du. Bai, hemen. Horra sartu. Beti arrakaletan sartuta da. Bale, eta hori jarriko duzu, niri lotzeko bazpare. Hori beti egiten da? Bai. Venga, ba, hankak horrela pizkatxo bat zabalik. Ez dakit ura zenba kubrituko duen azpian. Ba, ematen du kubritzen duela, Oso ondo mugitzen da horrelako lekuetatik, eta bueno, orokorrean, ba, primeran, makina bat da. Bueno, zer moduz? Listo! Bukatuta, ezta? Gustara? Oso ona. Hurrengo beste bat gaineragoa, ezta? Hori da, bai, niri martxa gustatzen zait, eta hurrengoan apurtxo gaineroagoa gustora ingo dut. Vale, oso ondo. Ba, mila esker. Venga, guazen aldatzera igual, bai? Venga, guazen. Noiz askun? Zu mendian asko biltzen zara, ondo igo zarete zuek, Marijo? Zuek sarri-xamarri biltzen zarete, ez da? Ez urtean behin edo bitan edo... Bueno, normalian ia astero bai. Eta zuen taldeak ze izen du? Bueno, orain dela 2 urte jarri genion izena, Txitxi Bilaldi. Txitxi Bilaldi? Bai, gure laguna zan Txitxi, deitzen genion, eta hil zan. Izena nola zuen? Lourdes Zubiaurre. Nik uste dut bera zoriontzoa zala mendian. Eta oso ondo pasatzen genduan, orduan hil zanean horregatikan Txitxi Bilaldi izena jarri genion taldeari. Lourdes Zubiaurrek, Txitxik, 3 lagunekin batera, emakume talde bat sortu zuen mendira joateko, orain dela 31 urte. Gailur ugari igo ditu taldeak ordu ezkeroztik. 2001 urtean adibidez, Kilimanjaron astebete pasa zuten, eta emakundek saritu egin zituen horregatik. Bueno, orduan emakumezkoek ze egite duzue, astean ere, zezuetako asko dendaria gomentzarete, ez da? Denda itxi eta karakatera egotzen zete, eguerdian eta tarteetan. Ordu bat erdietatik 4:00 bitartean, ez dakagu beste denborarik. Ez denbora hor dago, tartea aurkitu behar duzu, urtean behin adibidez, kanpora egiten duzuela, ibilaldi handi bat edo... Bueno, normalian ia danak izaten dira azte bukaerakoak, baina egin izan ditugu 4 bat ja potentiak. Gero zen egon gera Kilimanjaron, egon gera Alto Atlasen Tukalen, Alpesetan ere, eta orain nahi dugu ea urrengo helburua moduan Dolomitas. Horretarako hasi gera ferratak edo zer ikusten. Esan genuen, bueno, ferrata bat ara jun baino lehen, pizka bat prestatu beharko gara eta egin genuen eskalada. Baina taldea egin zan pizka bat kikildu. Eta orduan jun ginen 5 bakarrik. Probatu genuen skyline, goratzen zera? Bai, arkaitze baietzi dio. Bai, antzegoen bera. Zer dute hau ekamen zinta batekin gainean. Bueno, Karrakate bertan dago, joango gara? Gu ez, gu lana daukagu eta derrigorrez... Gaur zapatua, karo. Bai, eta ez gendu hau espero, eta, bueno, etorri gara honeaino, oain jetxi, saldu eta lanea. Gero guardian ikusiko gea. Hori da, aialatzen garenean, hori da, Baskari da. Han plazan, konforme? Rekorri da honein. Agur, agur, venga, bai. Aupa, egunon. Egunon. Ze, landa ala? Bueno, idarrak batzen. Sartuko naiz, kotilleatzera eta kuskusiatzera. Etorri. Nik gordinik jate ditut, hau ez dakit gordinik jateko prest dauden, baina... Eta estatu daiteke? Hau ez zegoen hain handixa ere.
Gozo daude. Eta nola egiten duzu, segute zarete, soketara, saltzera? Ez, bakarrik egiten dugu, familia batzuk astero poltsa jasotzen dute hemengo produktuekin. Hor lantzen dena da, sasoian sasoikoa. Sasoian dagoena eta listo. Urtean zier juten dira aldatzen asko, klaro. Eski, produkta. Horrein, ze sasoitan gaude, ze tokatzen da horrein? Iarrak? Idarra, beltza, kipulinak, azelga kanpokoak ere bai hasi dira, letxuga, urtean ziar beti daude, remolatxa batzuk ere prest, eta ajetiak ere. Hasi ziren oin dela pixka eta oin ja daude. Bai. Erakutsiko idazu pixkate hortuak eta? Bai, guazen. Paulak arte ederrak ikasi zituen, baina orain dela 6 urte bere bikotekidearekin batera baserriko lanetan murgildu zen. Hortu ekologikoko produktuekin 45 familia hornitzen dituzte. Behiak ere badituzte eta okela saltzen dute. Baina euskaldun honen atzean istorio harrigarria dago. Eta betidarik izan zara zu baserritarra, edo nondi datorkizu pasio hau, familiatik edo? Ez, berez ni ez naiz hemengoa. Ez zara hemengoa? Nongoa zara ba? Valladolidekoa. Valladolidekoa? Benetan esatu didazu Valladolidea? Nire bikotea hemengoa da, hemengo baserrikua, eta bera hasi zen jaun dela 12 urte edo baserrixan lanian, eta eroni pixka beranduago etorri nintzen bizitzera ona, eta orduan hasi nintzen berarekin ere bai. Ai, maitasuna! Bizimodu aldaketa berez izan zen, baina ez naban geizki pasatu ere. Ni beti hirian bizi izan naiz gurasoekin eta hemen behitxu mendixan bizi naiz eta gero herrisa txikia da, desberdina da. Baina hobera iruditzen zait izan dela. Eta horako euskera ederra egiten duzu, Urte batzuk etorri nintzela ona, isa 10. Ni hasieran Bilbon bizi izan nintzen pare bat urte eta han euskaltegira juten hasi nintzen. Eta han oso ondo etorri zitzaidan, porque gramatika dana... Piskat oinarria ikasi? Claro, baina ezin genuen hitz egin. Gauza bat da teoria jakin eta gero praktikan jartzea, ez da? Baina gero ja ona etorri eta derrigorrezkoa zen, ez? Familia eta lagunen laguntzarekin hasi nintzen ja praktikua hobetzen eta gaur egun arte. Ai ama, hauze, Hauze da landatzeko. Zuloa egiteko da, baina berez, behitxu sakatu hor, eta orduan zabaldu itzen da. Lurran sartzen dezu, zabaltzen dizu lekua eta hemendikan landara sartzen dezu. Pixot, gerri buelta babesteko? Hori da, babesteko. Eta hau nola erabiltzen da? Zertarako da? Behitxu, hau, ekologikoan ezin direnez herbizidak erabili, guk erabiltzen ditugu herramienta desberdinak eskuz kentzeko bedarrak. Aproba indezaket? Bai. Holaxe, hau handiegia da kentzeko, ez da? Bai, baina igual pizka sakatzen dezu pizkatxo bagei. Holaxe. Eta zuko esan, Ondo, Sabi. Ondo, holaxe. Tek. Kuriosoa da, Eta estetikoki politxa da gainera. Bai, ez da? Bai. Nizi guzta bitxe zen. Placer bat. Nik jarraituko ikuskuseatzen, oraindik eguna luzea da, eta... Bai, hori, ondo. Así que, bimuxu, da, urren arte, bai, hori da. Egongo gara. Bai, agur. Aio. Orduan hau da Karakateko gailurra edo? Tontorra berez, pixkat goratxua hau. Hemen bertan, baina bai. Buzoiura? Hori da. Guazen, ez da? Guazen bai. Hau da gailurra? Hau da... lehenengoa. Baina, orduan hemen muneta jartzen du, Karakate, muneta... Uzkurutxu ere, izen asko ditu. Gaur egun, Elgoibarren Karakate deitzen dugu, naiz da buzoian muneta jarri. Eta zuentzat, Elgoibarrentzat hau da, mendi ez dakit nola esan, magikoa edo, alegia, zuek, erritik kotxe hartu gabe, baina zu bezala hola vertikaletan eta ibiltzen dienak, ez? Etxetik erten. Igo, jetxi eta dendara, lanera. Inigo Lariz Elgoibartarra, 24 urtera arte, bizikletan ibili zen. Gaur egun mendiko eskia eta mendiko lasterketak dira bere pasioa. Goi mailako korrikalaria da, besteak beste, kilometro vertikaleko Espainiako txapelduna. Eta nola ez, Elgoibarko Karakateko igoeran ere parte hartu du eta birritan irabazi. Lasterketare egiten da, ez da? Ez da kilometro vertikala iristen? Ez, hori da. Gainera berezia da. Elgoibarko plazatik hasi, frontoiko txapatik, bertizeraino. Txapara? Horregatik ikutuet, hori da. Txitxibilaldi eta txapa martxa. Bai. Guretzat oso lasterketa berezia da, bidea ez da iguala markauta.
Orduan, bakoitzak erabaki dezake nundik igo. Bide zuzena edo sigisa. Txapatik. Ikusi ditut hor bide Bai. ziorrak, ez hor zuzenagoak Bai, edo hori gu da, egin hori duguna da. baino. Inigo, zu bestetik eskiatzaile ere bazara, amorratua, Bai, eta bai. bueno, korrika egitearena eta hori orain oso ez dakit Bai, lotuta dago. Lotuta dago, Zini ez? berez, hortarako prestatzeko hasi nintzen mendizian korrika. Bueno, ideia bat emango dizut horratzeko bia ferratan, ona etortzen zarenean, gero segi eta horrek beste Bai. 30 metro izango ditu, Itxu, ez da txarra metro batzuek gehitzeko eta... Urrutitik, baina gertutik oso itxusia da. Bai. Guazen. Ez da politxa, ez. Baina gozten ari gara, haize fina dago, Ua, venga, guazen! Elgoibarren lagun berezi batekin gelditu naiz. Gimnasioan entrenatzen dabil eta eskiatzailea da. Zergaitik den berezia? Gaizka itxua da, baina hori ez da traba maite duen kirola egiteko. Gaizka, Hombre, ze moduz? ondo. Jakin dut, hemen ari zinela entrenatzen, Bai, bueno. eta esan dut, bisitatxo bat engo jo gaizkari, aber ze moduz da bilen, eta aber zelan di joan lesio hori. Ba, momentuz ondo. Ikustezu bizikletakin pixkat lanian. Ze pasatu zen, gaizka? Ba, eskiatzen, bigarren egunean, justo temporada hasita bigarren egunean, elur gutxi zagoen tramo baten, jauzi eskuan gainean, eta hemengo hiru ezurra hauek apurtu. Wow, eta ze moduz dago ontxe, hemen horbainak ikuste ditut, ba, euskazula, Bai. mugikortasuna eta rekuperatu duzu. Praktikamente bai. Gaizka Loiolak 14 urte ditu, eta itxu jaio zen. Oftalmologoak oreka garatzeko eskia aholkatu zion, eta bere gurasoek ez zuten dudarik izan. 4 urterekin hasi zen eskiatzen. Espainiako selekzioko kidea da, eta Dani Gabalda bere gidariarekin batera hainbat txapelketa irabazi ditu. Datorren urtean Europan lehiatzeko asmoa du. Gogoratzen dut ni hasieran nintzala pixkat negao, ez? Osea, nintzala... Bai. Bai. Baina gero ja urtiak pasatu dira eta azkenian seriotasun bat hartu diot. Eta denegau nada, ze gaizka, emaitzak badaude hor, Espainiako txapelketetan ibili zara. Bai. Eta irabazi baita ere egin duzu. Bai. Txapelketa gustatzen zaizkit azkenian dalako momentu bat jartzen dizutela aprueba, ez? Ni eskia benetan nite gustoaz, gusto Zer sentitzen duzu eskiatzen zarenean? Alde batetik, abiadura, da, como sensazio bat niretzako importantea, ez? Eta gero, deskonexio mental bat beste guztieta. Zaude ja hor, eskian sartuta, eta jazta. Eta ez dago beste ezer. Hori da. Mira, nor datorren, hemen, entrenatzen duzun deskontrolatzea aita, etorri da, Nor datorren da, exactamente. El controlador dator. Kontrolador, ze. Eta ez gaur lan gutxi egin duzu? Bueno, Indet nahikoa pixat, atxeden hartzeko aprobetxatu du ni etorri naizela eta zuek guraso moduan, jakin zenutenean itxu jaioko zela eta zelan hartzen da hori? Hombre, aldan moduan. Bai. Aldan moduan, hasiera baten sorpresa. Eta gero, ja, bueno, murgiltzen zarenean historio hortan, saiatzen ze aldan guztia egiten, ez? Bueno, gu betidanik mendian ibilitakoak gera. Eskiatzera ere joaten ginen, baina, bueno, kasu honetan, bagenekien plan familiarra aldatu beharrean gendela, ez? Honek esatu velocidadea gustatzen zaiola eta beldurra pasatzen duzu edo, bueno, ja esatu duzu, bueno, honek ja baki kontrolatzen du eta, bai, hobeto. Gutxitan joaten gehi ikustera. Ez ondo moldatzen dira, gaina konfidantza osoa dugu bere giarekin, eta badakigu, golpeak eta hartuko dituztela, baina ibiltzen denari pasatzen zaio, bai. Azken finean, hemen ikastolan, errekreo orduan berak ezin du disfrutatu besteekin. Eskian txoko bat okatu du, ez? Eta nolabait egoa lantzeko aukera polita. Etxean bakarrik ibiltzeko gai izan liteke ikusten ez duen pertsona bat? Baizka. Baina bere GPS-a buruan sartuta dago. Zu bakazu indak krokisa, etxeko krokisa buruan. Hori da. Eta orduan zuia moldatzen Nik zara? jartzen maiazu alde baten, nik badakidala, mai bat ez dagoela, mai bat jartzen maiazu, baina da konbinatzeko, ostras. Hemen zehose aldatu didate. Oin zen. Oize, ondo, familia. Ez ditut denbora gehiago kendu nahi entrenatzeko, zure denboraldia prestatu eta dauzkasun helburu horiek lortzeko, batez ere gozatuta. Gero, medaiak etortzen baldin baira asko ere hobeto. Jo, eskerrik asko. Oize, ondo, bikote? Hurrengoan nengo gara, bale? Venga, aio! Venga, agur, zu jarraitu, bale? Pixka bat, venga. Ai. 9 kilometro erraz egin ditugu eta gutxi barru bigarren gailurra igoko dugu, Irukurutzeta. Aurretik gure arbasuen arrasto handi batekin egingo dugu topo. Zutarria, ez? Menirra edo euskeaz? Zutarria. Inigo, horrelako bat ikusten bakoitzean ni beti Obelixekin godatzen naiz. Bai, arezela iruet esan Bizkarria. Bai, ez da? Zutarria, noski, hau beti gondazutik? Horrela? Ez.
Jose Miguel Barandiarane topauzaban 1921 urtean. Ah, bai, Eta, bueno, ordutikan guk bizi guztian ezagutu izen dugu Etzanda. Etzanda. Eta hain dela 3 urte, zutik jarri zuten. Beitu, gozada, hemen korrikan pasatuta, aio, eta, Bai, toki berezi badalako. Oso ondo. Bueno, aio, zutarri, Arte. Agur. Hau da, Irukurutzeta orduan. Irukurutzeta. Honek, bista dauzka izugarriak, Bai, Gipuzkoa ia guztia ikusten da. Bai, Zema metro, ia 900, ba falta, Ba falta, bakarra falta, 900-erako. Hori Izarraitz da, bertan daukagu. Bai, Izarraitz, hori da. Izarraitz? Izarraitz, han Txindoki, Aralar ingurua. Ingurua, maioa gozondo ikusten da, bai. Aizkorri, lainotuta. Eta atzian, bueno, Udalaitz eta moto, bai. Zoragarri, bueno, bigarren gailurtsua, ezta? Hori da. Bueno, zema gradu? 8 gradu pasatxo. Baina sensazio termikoa... Hotza. 5-6. Bai. Zentzuten da hor Sevillanak edo? A ber... Hemen gaude, postutzen aintz, ezi uzurre ere bai. Da zer ondo, aizelan digua, zure bufanda, zure... Kaixo! Haupi, baina zelako erritmoa, zelako koloreak, zelako estiloa... Aizako emakumeen taldea gara, eta hemen ekartzen gara astean behin dantzan egiteko. Eta jende asko praktikatzen du? Bai, egoten dira, igual, astean dakauz 3 tanda desberdinak. Eta tanda bakoitzen egoten dira 10, 12. Bai, badau jendia plantzitik etortzen dana, mutrikotik etortzen dana, bai. Osea, afizioa sortu duzu Bai. Nik probatu nahi dut, baina, osea, hola... Jantzia erai. Hola ezin dut dantzatu. Ez. Gozen dut hori pintzera. Venga, guazen. Irati, listo zaude? Bai. Venga, baurten. Ze dotore. Oso dotore, Ole. Hala, bai. Erorita ezeko. Baina oso ondo dakazu. Bai. Hala, ba, listo. Venga, a ber, zerbait erresa, Algo fácil, zerbait erresa erakutsi. Nun jarriko naiz? Beitzu, aurrera eta jeitzi eskua, berriz igo. Beste hanka, beste eskua jeitzi. Eta batera mobidu eskua, bueltaka. Holaxe, oso ondo. Oso ondo. Arulatu naiz. Hola. Bost, eta hain buelta emon. Takoneo. Buelta emon arut, ganeskak, takoneo. Buelta emon arut. Buelta. Taka-ta-ta. Buelta bestaldera. Buelta bestaldera. Taka-ta-ta. Eta berriz. Taka-ta-ta. Buelta. Gona. Buelta osua. Eta gora eskua. Ole. Oso ondo. Bueno, mila esker, ekipo. Eta zui. Bueno. Izugarri ondo pasatu dut. A ber, Andoni topatzen da martxan gora eta bera da bilela eta... Oso ondo. Urrengo arte. Ba, noi dozunian bueltau. Bai, hemen gelditzen gara. Paisaia ederrak daude hemen, eta garbi dago mendia. Morkaiko menditaldea, auzolanean aritzen da bideak txukuntzen, lan zoragarria. Lehenengo hornidura postura iristear gaude. 13 kilometro eta kotzon nahiko ondo ikusten dut. Zoan zen mozuaz? Ondo. Erena deula, ez da? Erena. Ba, bokatuko dugu, ez da? Ni bai, pentsatzen dut. Bai. Zose gogorra ez da. Egualdizia lagun daukau. Apa! Euron, Ondo. Eunon. Zue, bai. Dena ezen duen jango, ez da? Ez, badakazu horre. Bai, oso ondo. Bai. Zue, klub juvenilitakoak ez zaete? Klub juvenil. Ah, bai? Ni borromatan esan dut eta. Elgoibarko klub juvenil, betu, gu 60+. 60+? Mendizalea zaete zuek, ibiltzen zaete? Mendizaleak, egiten dugu gimnasia astian 2 aldiz, ibilaldiak egiten ditugu, eta forman gaude. Zu, Elgoibarren harrituta gehatzen nahi, batzu jubilatuta egongo di hemen. Dana! Bueno, izena, 65+, urreko. Bueno, zeo ze jari gozetuta nago, Ei, cuadrilla! Jan, bai, ibili ere bai, Venga, guazen beran, guazen!
Indarrak hartu ditugu eta martxa. Ze talde polita osatu dugun. Eta ze sasoia duten 60 pluseko kideek. Aurrera goaz, bakoitza bere ritmoan, gailurrez gailur. Aldapa edarra hor, Bai. Hau da orduan, 3. gailurra? Bai. Urnoitza? Bueno, zema metro? 654. Baina aldapa horrek zenba zituen? Hori kilometro vertikaletik gertu zeon, Hori gehixena goitxi bera. Tendentzia behintzat, jeistekoa. Bueno, ia ba, egia da, Espero, Venga, ondo guaz. Bigarren hornidura puntura noa. Martxako 28. kilometrora. Bertan dena prestutzi behar dut eta gotzoni esustekoa emateko. Baina dirudienez bidean entretenituko naiz. Apa, bikote. Kaixo. Apa. Ze, gusto basa dute hemen, Hemen eguzkitan edarki. Bai, ze zabiltzate ba. Iban martxa egiten, dani animatzera. Zu martxan zoaz? Bai. Ondo datoz animoak, ez da? Bai. Martxan goazela. Iñaki pajarua da. Bai. Iñaki, eta zu? Bai. Iban. Eta ze, mendizaleak zarete zuek? Bueno, ibiltzen gara, bera gehiago, ni baino, baina. Bai. Gustora, gustatzen aizu, ibiltzea. Bai. Azkenean, azaina iazkoa. Bueno, azaina... Iaz herri guztia mugitu zuan, bere erronketako bat zan, Elgoibarko itzuli hau, ez behin, baizik eta 4 aldiz egite. Iban mendi korrikalaria da, eta bidean berotuz taldearekin kolaboratzen du. Elgoibarko talde hau Greziako errefuxiatuei laguntzeko sortu zen. Urtarrilean, 4 tona arropa bildu zituzten Lesbosera bidaltzeko. Iaz Ibanek Elgoibarko itzulia 4 aldiz egin zuen. 220 kilometro saldu zituzten, eta 7.000 euro lortu zituzten errefuxiatuentzat. Herria eta ingurua oso ondo portatu zen, eta sekulako exitoa. Bai. Izugarria esan da. Zer izan duten, kilometroa saldu? Saltzen genituen kilometruak eta gero eurotan, hori da, eta metro solidarioa 5 eurotan. Eta azkenean saldutzean 222 kilometro, bai, 7.000 euro, askar esaten da, Bai. Aizu Iñaki, eta zer moduz Lesboseko esperientzia eta nola jasotzen dute laguntza? Eskertzen dute? Ez oso eskerronekoak dira. Gu egon ginen Lesbosen urertzean, eta txalupan gurutzatzen zuten etzekiten nora, bizirik aterako zian edo ez, eta eskertzen zuten, izugarri. Hau zer gauz eskertzen zuten izugarri. Hor topatzen zenun, jendea gutxura bera esan genezake pozik bizirik pasazutelako itxasoa, baina etzian jabe zer zetorkien ondoren ez. Eta zuretzako, pertsona bezala, hausnarketa asko ekarriko zizkizun. Horre bai erakusten duzu, aratago goendik gehiago apreziatu behar dituzula, dauzkatzun gauz simpleak, ez? Ez du baloratzen, ez da, bizi gara preokupauta tontakeriatan. Bai, tontakeria askotan. Eta benetan balio duenari, baliorik eman gabe, eta animo asko jarraitu pixkatolako ekimenekin biok, zeia esan behar da. Así que zorionak lanagatik eta zu goztuko zara da, Iban. Martxari egin barko duzu. Bora, nua. Eta bueno, ni hurbilduko naiz hornidura postura. Animo, Gero ikusten da. Bueno, agur. Venga, agur. Karakate. Ara! Jode, Maite! Ondo torri, Bai. Jode. Hau da zure eremua, hau neria da, ia. Gu honut etortzeko Maiteri baimena eskatzen du. Baixa. Zu izatez mendarrokoa zara. Bai. Eta entrenatzen da hemen ibiltzen zara? Ba, euneko 80 hementxe entrenatzen. Bai. Hementxe. Eta hone egiten dizu, ez da? Haze maila, Ez da, ondo egiten dira, nago. 6-7 urtetik, noiz izan zinen munduko txapelduna zu? Lehen urte. Maite Maiorari betidanik gustatu izan zaio mendia. Gaztetan, snowa eta eskia egiten zituen, baina korrika orain 8 urte hasi zen. Egun mendi lasterketetan munduko emakume onenetakoa da. Aurtengo Zegama Aizkorri mendi maratoia irabazi berri du, eta Espainiako kilometro vertikaletan txapelduna da Inigorekin batera. Maixo hona daukazu, edo zu bere maixoa edo nola izaten da? Ba, Inigo da nere eskubia. Nik galdera danak Inigori. Bai, askotan. Inigo, ze zapatillakin jungo zera, ze moduz dago, ze terreno klase da, eta benen maitza gero beti berak, Bai, bueno, entrenatzaileak ere badu bere meritua edo aholkulariak edo... Bai. Bueno, Maitekin elkartu bera bidean zihar, referente bada, izugarrizko kalidadea dauka kirolari bezala eta pertsona bezala ere, ikaragarria da, eta, asko miresten duten pertsona bada. Korrikalariok ze aurkitze diozue korrika? Eske, azkenian korrika egitea baino gehiago da niri mendia gustatzen zait. Eta da niretzako mendian ibiltzeko beste era bat, eta
Azkarro zabiz, korrika zabiz, azkarro eta lekutara lehenu heltzen zera, Gauza gehiago ikusten dezuz, eta lan askatasun sentsazioa ondixo baten dira, oinez aspertu iten naiz. Mendizale baldin mazara orduan, zuetzara hor kaskoak joten dira bitakoak, ni su emati ditu horrek. Mendia eta kaskoak ez datoz bat sekulan, ez. Hala ere, lanbidez eta hauetako bate multa jarri eta atzetik korrikan izan barraldezu, noiz bait edo? Horren atzetik gari jonga, horren atzetik gari bat. Bai, ez du udaltzaina zea, Elgoibarren. Bai, gainera, bai. Seguro korrika egin behar izan dezula norbaiten atzetik. Baina igual irten izan ez atzetik, baina, bueno, gutx. Ez, zen kotxe aparkatuetan da grua antzeon. Eta esan dut, ia maite da binen hemen multa jartzen, eta ez da jut ikusit. Gaur rotarik etzeon, Esan diate ez, gaur... Bueno, laruma gozetan bai, Nola? Baina esan martxa dago eta ez. Nola bai? Zuk korrika iteari noiz utziko diozu, noiz? Egunen baten bai, ez dakit. Berriz bueltatuko naiz mendira nire motxila hundiakin, eta nire abesten juten izan. Erretiroa, momentuz ez dut planteatu, baina badakit egongo dara. Maite, venga, segi! Segi zu! Gu oinez guaz gaur. Segi, gozi zuaz? Ni hemen dimendaroa, ja? Venga, segi? Hala ba, venga! Eman! Nervio dauka, Andoni eta bere taldea martxaren erdian edo egongo dira. Ni bigarren hornidura postura noa. Ara nor topatu dudan ibilbidean, gaur sasoian jarriko naizela uste dut. Olidek, segi lanien. Landalan hemen ala? Bihurri, zu? Ba, hoi O Ernesto Espeleta, o ja bihurri ez? Bueno, hoi zuzenduta nahi. Nola ditu behar dizut? Nahizun bezala. Ernesto Espeleta bihurri, 21 urterekin hasi zen aizkoran. Eta munduko rekordman da gaur egun. Ez dago bera baino azkarragorik gerri buelta handiko enborrak mozten. Plazaz plaza ibiltzen da aizkora zaletasuna eta herri kirolak sustatzen. Bere semeak tradizioarekin jarraitzen du, eta 17 urterekin primeran erabiltzen du aizkora. Semia eta guzti eta semekin ibiltzea baino goz politioik, ba, ez da. Errekorrak eta ere zu badituzu ez munduko hainbat errekor badituzula hor baiten ikusi duzu. Hori edo zeinek. Bueno, edo zeinek egin dezake. Aizkoran gauzik igual garrantzitsuna izangoa, ba, jendekin eukitzezun harremana, ez? Jende pila ezautzezu eta horrek izugarrizko aberastazun emate izu, eta orduan, ba, bueno, gu jente hartin oso guztu ebiltzen. Ba, ibili nintzen aizkoran, Donatu eta Patxi Larretxearekin. Jode, maixu gona, ibituzu orduan? Bai, ez da, igual horreinik irakutsi beharko dizuet zuei. Kontuz! Bai, Korre nuntzo! Ba, gutxi falta duta. Ja, beste bat? Beste bat, Eta zuge bango jaso, eta ontsa ze, zuge esate duzun tokian nik eman. Nik esaten tokian, zu saia hor jotzen, bale? Eta pixka makurtu beleunak, Hortxe. Bale, pazientzia, Bai, laza. Hautzau. Hautzau. Zau pixka, luzau gorazio. Hori da, arrazoia, luzau. Zema eta gego luzau. Zure eman, ez da erorikota, ez da eroriko. Eman egurra, pentsau nere buru dola, pentsau. Hemen beste bat, hemen beste bat, eta jazta. Hori da, altxabezu. Altxabezu, gaizko eta guzti. Dios! Irati primeran. Bai, gukin utzizazue, gure etxin. Pare bat hilabete eta ikusko zuen, urrena beha jarriko du gaizkoan, primera jarriko du gaizkoan. Jarriko ditzakela, bai ala, Bai, zu guzti? Bai, beste, betu, kutu. Zer beso espaldozua. Tope. Kutu. Euskolabel, ozera hori. Hau bai, Euskolabel, noski baiet. Oskua. Bihurri, zu bezala Euskolabel. Bai, guia. Opari bat emarri zu guain. Bai? Bai, amezten behar zizuta. Ondo. Torri, Dati! Torri. Jarri zeite. Hor. Txintxo, jarri zeite. Bai, holaxe. Altxa eskuek, aizkoak emezela. Holaxe. Iritsi gara Altzolara, 22 kilometrora. Bertako ura oso preziatua da. Izarraitz mendilerroti datorreta. Leku aproposa lagun berezi batekin topo egiteko. Hombre, Felix! Egunon! Berdin. Zer moduz? Ondo, zuriako gau. Bueno, itxura hona dukazu, Zuek denok ezagutuko duzu hau, ezta? Zinek ez usatzen Elgoibarren. Felix Etxeberria. Felix Etxeberria oso persona ezaguna da Elgoibarren. Euskal kulturaren maitale sutsua, 17 aldiz eramandu korrikaren lekukoa. Azkenengoa, aurten bertan. Elgoibarko ikastolaren sustatzaileetako bat ere izan zen, betidanik idatzi izan du, egunero apur bat, eta duela 2 urte,
Parapango akuilua biografia kaleratu zuen. Zu oso mendizalea omen zinen, ez da? Garai batean eta... Bueno, bai, mendizalea eta bestatik behartu bai ikxamendea, batera, umiak ez da txain dut zen ikasolago umiak. Nora juten zineten, Karakatera, Kalamura... Geixeba, San Pedrora. San Pedrora. Bai. Gero korrikan ere bai. Korrika bizi guztian. Bizitza guztian? Bai. Donostian da, karretan partartzako da, pelotan eteka, beti. Korrikan Behobia Donostia zenbat urterekin egin zenuen? 25 hasi uste pudo nintzela, 25 urterekin. Hasi? Bai. Ni neu Behobia ia 30 aldiz baino gehiago egin da nau, Baina 75 ez dakik gauza izango nahi zen ni, ibiltzeko, Beste oraindik ez du aipatu, baina zu Asier Etxeberria, ni beste nire lankidearen aita zinen, orain dela hilabete batzu goan ziagun Asier. Ai, hau bizimodua, Zinisten ere, golitzearen hartuta, Ez da pasatu, ez da sinistei. Geixo ez duten ikusten zabia, gauza raro bat. Golpe gogorra izan zen, bera Asier oso ezaguna zalako. Eta bueno, oso hurbileko ginen hemen, eta oso gogorra izan zen, bere heriotza. Asier Etxeberriak garrantzia handia izan zuen euskal literaturan. Idazlea, zutabegilea eta gidoilaria, Euskal Telebistako Sautrela programa zuzendu eta aurkeztu zuen 13 urtez. Hainbat sari jaso zituen bere eleberriengatik, eta zeu atari digitalaren sortzailetako bat ere izan zen. Orduan, oain ulertzen dut Asierrek hor zeukan ze hori, ez da, euskera alde batetik, idaztea, literatura, zuk pixkat aitaren sena izango zuen. Influenzia pixkat euken, nintzen konkursuetan abiatzen idatziak lagunduta. Harek punta zorroza zeukan, idazterakoan eta harek, oso ondo Felix. Kalamura gurekin ez etorriko, ez? Askotan igozara zuia eta, Bai, bilaldiz bai, bilaldiz. Sei gor, Kusi arte? Aio, Agur. Oso pertsona maitatua zen Asier, lan ikaragarria egin zuen euskal kulturaren alde, eta azken momentura arte jarraitu zuen idazten. Eskerrik asko Asier, egun ondira arte. Ea hornidura postura heltzerik dudan. Bertan Gotzonen anai-arrebak itxaroten egongo dira, ezustekoa prestatzeko. Dena ondo ateratzea espero dut, Gotzonek merezi du eta. Apa, bikote! Apa! Zer moduz? Azkenan etorri zanete, Azkenian bai. Ondo. Etorri gara, bai. Zer moduz? Ondo, Bueno, a ber. Gotzonen anai-arrebak, ezta? Esan digu ilusio handiarekin dagoela, eta gogotxu berantzako erronka handia omen da. Bai, handixa da. Pasau da banakin, eta beretzako... Zuek etorri zate hona, pixkat animoak ematera, ezta? Bai. Sorpresa txiki bat emateko. Dar pizkat ematen dio. Bueno, kontatu pixkat, nola izan zen? Koloneko minbizia diagnostikatu ziotenean eta... Bueno, beretzako une pizka gogorra izan zen, ze urte terdi lehenago, aita hil zizakun ere minbiziakin. Eta orduan izan zen pizka golpia. Prozesua izan zen nahiko azkarra, eta gero opera uztenian ere ezian pasau egun asko, orduan oso azkarra izan zen prozeso guztia. Orain zer moduz dago bera? Superatuta da, bueno, 6 hiletetik behin etxen ditu ITV-a, berak esaten da. Bera ITV-a pasatzen du? Gala gutxe pasado. Eta nola izaten da hori? Urdurik egoten da, baina bueno, hor gaudegu, beldurrak eta bereziki bere bikotea. Laguntza ondia da, familia, lagunak, bikotea. Beretzako dana izan da. Bera animau, eta bera badaki, bere onduan gaudela, baina hor izango garala ere beti. Tamalez, harreman handiok iduzue, minbiziaren munduarekin. Bai. Batzutan ondo ateratzen da, hobeto, bestetan txarto. Gaizkire tokau zego. Laguntza bat zaukagun, minbiziakin, ane. Zoritxarrez berak ezin duen galditu, baina berak esaten zigun beti, eta nire anaiari bai, bizitza abentura bazala. Eta aurrera inbiazala. Honeko ejemplu hori hartu zaban. Eta bere bizitza indau abentura eder bat, momentu honetan. Besten esperientziak askotan lagungarri, ez? Bai, oso lagungarri. Oso lagungarri. Ondo. Bueno, bikote, nik uste dut iristear egon behar direla, Gotzoni sorpresa emango diogut, horretarako zuek izkutatu inbar zarete, bale? Ordu nego zuen hor pareta atzean egon, eta etortzen direnean, abisu emango izetola... Oso ondo. Eta zuek asandu eta sorpresa emango diogu indarrak emate dizkiogun amaitzeko, bale? Venga, jo izkutatzea da zuek. Venga, gero arte. Ez da askorik falta hornidura postura heltzeko, 32 kilometro egin ditugu dagoeneko. Gotzonen senideak bertan egotea espero dut. Emozionatu egingo da, seguru.
Ara, badatoz, hau azkenean. Bueno, San Miguel. Pipak, kakahueteak. Bueno. Edari freskoa. Poste naiz, zu ikusita poste naiz egia esan, Haupa, zemuz dijoa, martxa. Ondo, ondo. Baikizu, gu leku batean geratu, azalpenak, Eta zein duzu, nondikan ebilizari edo? Ni ibili naiz descenso de Barrancos, ibili naiz Sevillara dantzatzen, ibili naiz... Bueno, nahikoa jandegu edo zer? Nik uste baietze, baina hori zuek erabaki, baina hori ikusi dituzten pim-pam. Irati guain zu bazatoz, ala ez? Ez, ni bai, zera. Ez? Ez, ni gustora nago mendik salzeatzen da, kuskuseatzen da, ez. Listo? Listo, bueno, itxen pixkat, aldein aurretik gotzon. Bueno, ni pakitor ibili zaila zuretzako erronka zala hau. Eta, bueno, ondo zoazte, ezta? Bai, martxan nakarte. Ni pakit oso garrantzitsua izan dela minbizia pasatzerakoan, familia, zure ondoan, ezta? Eta gaurko eguna esen gutxiago izango, eta, bueno... Hombre! Ara noretorrein anonimoak ematera. Que cabrito! Sorpresa! Atena, nalako trampa emateko debe. Ez, da sorpresatxo bat egia da gu bagenekie, baina... Sorpresatxoa, animo emateko. eta gainera, azkenengo zatitxoa, animauko da. Bera, itxera dator? Bai! Ez nuen espero horreoterik, emozionatu inaiz. Zaiatu naiz pixka tapatzen, baina emozionatu inaiz. Bueno, ekipo. Venga! Gero ikusiko dugu elkar berriz, baina ni hementxe. Hau jaso inbar dut eta. Ondo ba, guba. Venga! Venga, kuadrilla. Ondo jun! Venga, agur! Ondo segi, andoitz. Aio, Hala. Agur! Ezagutzen zelako buru gogorra gan. Nik usten du baietz. Nik usten du bukatuko duela. Jakina ba, bukatuko ez du ba. Orain gainera, anaiaren konpainia izan da, zalantzarik ez daukagu. 10 kilometro besterik ez zaizkigu falta martxa bukatzeko, eta oraindik sorpresa batzuk baditugu aurretik. Kontxo, hau ezaguna da, Aixo, itziak, zemoz? Hau, itziak, zemoz? Ondo. Ni ondo, zuek? Zu martxan, kontramartxan, kontrapasan usua bezala? Bai, ni buelta txiki hain dut, umiekin. Umiekin? Bai. Euskal nesken futbolean eredugarri da Itziar Gurrutxaga. 16 urterekin hasi zen futbolean jokatzen Elgoibarren, eta berehala nabarmendu zen. Naiz eta denbora hartan erraza ez izan, futbolean talde desberdinetan jokatzen jarraitu zuen. 2002. Urtean Atletikek fitxatu zuen. 6 urte pasa zituen bertan eta 4 liga irabazi. Elgoibartarra, hemen hasi zinen zu futbolean? Bai, hori da, bai, Nintxetako zerai berri xan, bai. Guk estrenatu genuen. Lehenengo plaian hasi ginen zarautzen, eta hortik Elgoibarren hasi zen. Elgoibarren zaban eskarik futbolerako, eta azkenian ikastolako talde bat irten ginen, eta ikastolako talde hori berdina jarretxu genuen Club Deportibon, baina erraz esan izan, erraza ez behintzat. Eta hortik ze burratx, Elgoibartik, urrengo urratxa? Hor ja Euskadiko selezioan hasi izan, da hor lagunak eta nitsuanan, eta bete eurak animatu ziaben bizkat beste maila batera jutia eta Ibarrera jo nintzen. Ibartarraken 3 urte nitsuan, eta nire Espainiako selezioakin berdina, lagun gehi utzi duzu, eta venga, anima beste talde batera, beste maila batera. Eta justu izan zen Atletikak sortu zanean, Superligako taldea. Urte honak harrapatu zen dituzuk, Atletiken, ez da? Nire urterik onena futbolian azkenengo urteak Bilbon. 6 urte egon nintzen, da handik 4 urteetan Superliga irabazi genuen. Urratxak egin dira, ez da, emakumezkoen kirolean, eta ze aldea dagoen, ez da? Batez garrantzitsuena da, 8 urtetik umeak futbolian datozela jolasten. Eta hori gure ez esan. Emakumearen egoera gaur egun asko hobeagoa da, ez? Gu hasi nianean ere asko aldatu zen, Atletixa sortu zanetik eta Realak taldea atera zenetik, baina gaur egun asko hobeto da. Profesionalki eta bestela ere umeek dakabe beste aukera bat futbolean itxeko, txiki-txikitatik. Oso, Itziar, aposte naiz, bai? Ni esker, Agur, Vale. Segita, ondo bukatu. Aio, bai. Venga. Nahiko ondo ikusi ditut Andoni eta taldea. Ziur lortuko dutela. Ni orain zigorrekin gelditu naiz. Esan didate Euskal Herriko krosik zaharrena Elgoibarren jokatzen dela. Ea zer kontatzen didan. Iritsi naiz, azkenean.
Zer moduz? Ba, bintxe, ondo esan beharko, bai. Kontatu pixka, ni etorri naiz jakin minez. Juan Mugerza cross horren inguruan, nondik dator cross hori? Bueno, ba, urte askotako kontua dira, ez? Urren urtean ja 75 urte urrena ospatuko dugu. Eta nor zen Juan Mugerza delako hori? Ba, Juan Mugerza zen Elgoibarren jaiotako aleta ospetsua. Danetik hasi izan itzen, baina batez ere 1500 metroak eta 5000 metrotan hasi zitzun hainbat eta hainbat txapelketa. Juan Mugerza Elgoibartarra atleta paregabea izan zen. 17 urte zituela jadanik Espainiako txapeldun izan zen 2 probatan. Zoritxarrez, 37 urte zituela hil zen Guda Zibileko bonbardaketa batean. Bere omenez 1953 urtean, Juan Mugerza memoriala antolatu zuten. Gaur egun nazioarte mailako cross ospetsua da. Crossak badauka ezberdintasunik mendi lasterketekin edo zer da cross bat? Da atletismo pista baten moduan ematia buelta bat, baina kanpo atrabesaten dena, ez? Ba, lokatzakin, aldapekin, jaitsierak. Txapelketa ezaguna da mundu mailan gainera, ezta? Bai, gure crossa beti izan du maila oso altua, ez? Baina azkenean lortu dugu Champions mailako atletismo Champions barruan egotia, ez? Barruan daude 10 cross eta gu gara horietako bat, ez? Orduan, guretzako Orea handia da, ezta? Orea eta, presio gehiago, bai, ez? Baina, telebistak egoten dira, ETV dator grabatzera, gero mundu mailan ere ematen da. Hori da gure helburua, ez? Azkenean Elgoibar kanpora ateratzi. Eta lortzen ari zarete, antza denez, Bueno, irate. Nik jarritu behar dut, kuskuseatzen da eurrena bizitan tortzen nahi zen krosa ikustera bintzen. Vale, oso ondo. Bueno, mila esker, Urren arte. Sí, vale, agur. Edu! Apa, hombre. Erraz ikusten zaitut, Ba, ja, huizare iristen egera. Da, gutxi falta daia, Hendik aia, berutza 5 kilometro, besteik ez. Hau zuretzat, eta egia esaiazu, zuretzat zer da, entrenamentu txiki bat? Hemen lagun artean joatia, barre batzu botatzia, eta ondo pasatzia, disfrutatzia, azken finean. Izan ere, zuk lau katedralak lotzen dituen martxa hori egin zenuen, ez? Bai, eta aurretikan einzaban Asier Irazabalek. 2004an. Baina ordura arte, 1953tik, inork ezaban errepikau. Orduan nork egin zuen, 53an? Xebe Peñak. Xebe Peña hundiak. Tolosarrak. Gura gogorra zen, Bai, benetan. Gogorra zen oso Xebe Peña, baina baita Edu Uribe mendizalea ere. Pasaden udan, lagun batekin bere erronka lortu zuen. 4 egunetan, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuak oinez lotzea. Hau da, 385 kilometroko ibilbidea. Lehenengo etapa, Bilbotik Donostiara izan zen, 115 kilometro, 22 ordutan. Miren Gaiaztegi gure, nire emaztea etortzen zen, furgonetaz, eta furgonetan lo etxen genuen, Donostin bertan. Zenbat denbora? Zenbat denbora? 3 ordu. 3 ordu eta segi. Eta segi aurrera. Donosti, Iruña. Iruña, 28 kilometro, 25 bat ordu. Ja lorik ez. Han beste 2 ordu loin. 2 ordu, bale. Gero, Iruñatik Gasteiza, hori izan zen luziena, 121 kilometro eta 29 ordu. Eta hori pentsatzen ginuen ez ginela iritsiko. Eta Javier, ezin dugu, eta 300 kilometroan gindoia zen. Eta, venga, guazen lo etxera pizka eta aurrean gauta. Venga, bale. Pizka bat ez mutxo, edo pizka bat... Ordu bete ere bai. Ordu bete lo egin. Eta indar berritu eta amaitu. Holan da, gorputzak buelta ematen dio. Eta orduan Gasteiz Bilbo zenba denboran? Ba, 12 ordutan. 12 ordutan. Bai. Beraz, sartu zineten 4 eguneko... 4 egun eta 2 ordu. Edu Uribe da punto y aparte. Beti daukaz proiektu gogorrak eta topatzen baldin badu gogorra bat, aurra ingo dugu. Artista bada, Edu Uribe. Adibidez, zein da zuk egin duzun martxarik? Ez dakit, gogorrena esan politena, aukeratu zukola, ez dakit... Inglaterratik Eskoziara dijoan martxa bat, balizatu gabe. Balizatu gabe esan nahi du galdu zaitezkela. Bai, zu daramazu GPS-ia antolakuntzak ematen dizun trakakin. Zenba kilometro zen diazu? 451. Bai. 451. Baina, azte beteko epia dakazu, Bai, iristeko. Ondo irisi zineten, bai. Bai. Asko galdu barik eta... Bueno, 3. saiakera zen, eta ja bidea zautzen daban. Betxo, Andoni, betxo zuntzu datu zen hor. Apa, hauek ere herritarrak? Bai. Zuek kirolari itxura dukazue, Zeiten duzue, martxak, ultratrailak, zeiten duzue zuek? Bueno, gu Elgoibarko korrikeda taldekoa emakumea gara. Korrikeda da? Bai. Geratzen zarete korrika egiteko? Bai. Korrikeda da. Ondo, ba. Bazatu ze, gurekin jo ze? Bai. Hala, etorria. Gu oinez guaz gaur, hau martxa, baina... Bai.
Bai, bota. Keu, ai, Bai, arkuak kaixo. hemen, Bai. Kaixo, bai, sartu nahi zela Bai. hemen, Bai. ikusi zaituzte eta flipa egin dut. Bueno. Ze pasada. Bai. Arkuak Politxo. hemen. Ez? Ze, tiroko narko dau, o... Bai, gure gera elgoibako talde bat, sarta arkulari elkartekoak gera. Elgoibarko taldean Bai, zarete? Bai. Eta zerate, pixkat punteria eta entrenatzen? Bai, entrenatzen dugu, bueno, hau ez da gure tokisa entrenatzeko, gaur etorri gara pixkate gure aldiona gola, baina normalian entrenatzen dugu gure instalazioetan. Nola hasi zinen zu arkularitza, nola ezagutu zenuen? Ni hasi nintzen arkularitzan, oin dela 17 bat urte hasi nintzen. Jaime Martínez, arku tiroan hasi orduko, berehala konturatu zen ez zela batere txarra. 7 bider izan da Euskadiko txapelduna eta estatu mailan ere trofeo batzuk lortu ditu. Sarta Elgoibarko arkulari taldean entrenatzen du 15 lagunekin. Dioenez, Euskal Herrian 900 federatu daude. Gogorra da, kirol moduan, ze emateu ezetz, ematen du ez dela hola... Bueno, gogorra da entrenamentu egia. Ze entrenamendu berezi egiten duzue? Bota arkuakin bakarriko badago baita ere prestakuntza... Bai, prestakuntza handixa dago lehenengo arkuakin, lehenengo ikusi bezu ze behizetan dominantia, zaten da moduan, gero ze arko motan edo, ze indarra daukasun zuk arkua zabaltzeko, zeiken indar desberdina dago arkuetan. Punteria euki behar da, hori lantzen da edo jaio behar da punteriakin? Lantzen da. Gustatuko litzake probatzea, ez da imposible da? Bai, baukagu arku bat hortik antziat. Bai? Bai, lehenengo guzia jarriko zutela protektoria. Hau da ez jotzeko zokiekin, bestela normalean azten zebenean jutzen zen. Bai, mine mateu ez. Hauxe, hartuko gu eta zinturan jarriko gu. Jarriko guantiak. Oina hartuko gu. Bueno, sentitzen naiz, behintzat materialarekin ja beste itxura bat. Ze altura eta nola euki behar du? Goian behan... Holaxe, 90 gradutan. Oina hasiera baten, hasiko gara 3 behatz azpitxikan jartzen. Vale, 3 behatz azpitik. Zu hasi botatzen atzera, ezunean soltau. Mugitu itezen. Zelako estiloa. Jo, ontsa sentitzen. Oso ondo. Hau da, hasi berriaren sortea egiten zaila. Bai, pixka, bai, hori izaten da askotan. Orain, bigarrena, a ber, hemen gezia. Piskat, aukertu holaxe, piskat, hortxe, bai. Ba behar bada, arku tiroa nire kirola da, baina joan beharra daukat. Andoni eta bere taldea helmugara iristear egongo dira, eta harrera ikusgarria prestatu dietela esan didate. Hori ikusi egin behar dut. Gure helburutik gero eta gertuago gaude. Elgoibarrera iristen ari gara. 38 kilometro egin ditugu, eta garrantzitsuena, jende jatorra zinguratuta eta giro zoragarrian. Eta gotzonek lortu du, hasierako beldurrak eta zalantzak gaindituta, bere herriko martxa bukatzea. Iritsi gira, Bai. Ara! Hemos! Ogi, etorri! Apa! Bukatu dugu, Emozionantia izan da, gainea plazia bete-bete eta zaban jentez, benetan ondo sentitzu naiz. Buelta hau egin eta gero, harrera hau eukitziaz. Oso politxa izan da. Bertan izan dira Elgoibarko txistulariak eta Aritz dantzataldeko dantzariak, eta egin digute agurra benetan eskertzekoa da. Bueno, Andoni! Amaitu dugu, Zorionak, Ekipo, zorionak! Eskerrik asko Batman, oi? Elgoibarkoi, Eskerrik asko! Neure buruari jarritako erronka hau lortu dut, zalantzan itxuan, baina lortu dut. Eskerrak azkenengo hornidura postuan nire anai arrebak etorri diarako, eta nire anaiak azkenengo zati hau nire onduan indabalako. Benetan, positiboa izan da niretzat, oso gustora sentitu naiz. Nik indeten Elgoibarko itzulirik onenetako bat izan da. Bueno, hauxe izan da Elgoibarko gailurra martxa! Oso ondo! Euskal Herriko beste herri askotan bezala, Elgoibarren ere mendia izan zen garai zailetan ihesbide eta babesleku. Kalea hartua zegoen, kalean ez zegoen askatasunik, baina mendian, hangoian, esirik ez.
eta urte gogorraietan ekimenari eutsi zioten pertsona hoiek miresten ditut bereziki. Ezkutuan, arriskatuz, behar bazen trampak eginez, baina beti ekin. Elgoibarren bezala beste leku askotan, mendizale ausart haiei esker gabiltza gaur gabiltzan lekuetan. Haiei esker gara gaur garena. Eta ez dezagun ahaztu, guk ere badugula erantzunkizuna, etorkizunean, Euskal Herriko mendietan ibiliko direnei, bidea garbitu, zabaldu eta erakusteko. Hurrengo gailurrean ikusiko dugu elkar.